pistak alde egin dugu, baina berriz ere etortzeko eskatu beharko dugu. Maialen Vicente lako, Maialen, etor balin mazoa behintzat berriz ere zatoz hona. Joango gara bere bila bitartean esango dizuet Maialen Vicente Jesus Guridi Kontserbatzaile honetako ikaslea dela, piano ikasketak egiten ari da, 6. mailan dagoeneko, eta gaztea da bai, biztan denez, baina kurrikulum oso aberatsa du, ez? 2022. Urtean esaterako, gazteako berlehiaketan, EITBren gazteako berlehiaketan garaile izan zen, eta ez hori bakarrik. Esaten ari nintzen, Umami taldearekin gazteako lehiaketa irabazi duela, eta ez hori bakarrik musikari gazteen Euskadiko lehiaketa ere bai, eta jazean ere nazioarteko jaialdietan, izan hemen bertan gazte izen zein hainbat lekutan parte hartu duela. Eta merezi duenez goizain ondo goxatu digunez hasteko, behintzat esnatzeko doinu ederrak ekarri dizkigunez, Begoña Pedrosaren eskutik, hezkuntza sailburuaren eskutik opari txiki bat ere. Emaniko geneke Maialen, beraz, Pedros Andrea badator. Zoriona, zeragarri.